Bakizu Fernando Amezketarren finala deitzen diutela honi, honezko bakizu hori edo... Bai, bueno, entzun izan nulen, baina egi esan astutan egon da. Oinaztani finala jogatu denetik ez zitzaiten burua etorri eta hor laun batek bialdu argazkie. Wikipedian Fernando Amezketarren izena eta abizenak. Bengoetxea altuna eta bai. Zauze jakingo garek. Biak badaukazu grazia berezi. Baina Amezketan esaten da Amezketako jendeak badaukala grazia berezi batez. Herri batzuk daude esaten zaina gora. Humore puntu hori ez dakit. Oiala da? Eske ez dakit. Hemen jendea ez dakit ni hemen enai sentitu inoiz berezie o jendeare ez dakit badao jende xelebrea, gutxiko xelebre xoa ez dana. Baina, bera alde jetxu izan dezenen, beko herrita, Alegia, Tolosa, Amezketa errangatik beak beti oiok, eta nik txikien izan esaten, ze jo Amezketako berezio, ez? Baina bai, beti anik izan da historio jo eta alaxi izango da. Eta zumuzko da, txiste kontatzen edo, bertxotan badakizu? Bertxotan da ez dakit, txiste kontatzen entzundako eta hola bai, eta saiatzea txiste txar batzuk eta egin, baina nahiko humoreko naiz. Oso gaztea zea, ez dakit, kuadrilako bateko eskatu behar izan du pagaitxean sarrera patzeko edo? Bueno, egi esan desente pentsatzen nik asunto hortaz, eta beti saiatzen naiz eskertzen launei, o trago bat hartzegoa zenen, o invitatzen, o egi esan negatiken diru asko uzten haidie azken aldin, da oso eskertutan agurretik, ni bakit ikasle batek azkenen ez daukela lan nahi dan baten bezain beste diru, gurasoen dirukin ibiltzela, eta azkenen netzat oso pozgarri da, baina bai, egizan, esatezu, eta kezka oso nahi dut, zea bate ematezu, ostra, zuek diru pilo bat izate gastatzen negatiken, da eskertu nahi zuen hola bai. Bate erosi izan dizu, zuk erosi behar izan diozu, ez nizu behar honi patokizu? Bueno, azkeneko zeatan ez, baina gertatu izan da hoi, ez, beak ez ero esan gabe gaina, nahikoak jaera bati aizpatzen da gaur entradak nik zatuko eskito diru emangoit, ez da egia pasatzen da, nik uste benetako laune ezunakin bizi guztion barro balin bazu, olako gauz baten gatik ez dara ez pasatzen. Baina autobusa edorako zehuz. Bai. Normalean zudainarekin, 20 urte, 19 urte jendea parranda izaten du buruan, ez da egite? Bai, parranda... Eta zu etxean, ez da egin nola bizi duzun hori? Zure bizin momentuk izateie, nik pelota nire ustez beste kirol batzukin konparatuta igual margen gehiago emateizu ateatzeko, baina nik egi esan azkeneko temporada luze baten ez detuki parranda ateatzeko denboiko guztua launekin afaldu eta gero etxea neskakin planan batin nizan dut. Ni 16 urtekin da, 17ekin da parranda zaila izan naiz, parranda da nahi gustatu jezait, jendea ezautu, launekin guztua egon, baina azkenen jakin behazu, nondik jatezun, zuri zerke emateizun bizitzeko aukera hoi, esan nahi dut, nondik esatetena, nondik izan jaten, zeri eman baiozun garrantzi haundina, eta momentu honetan dudik ez da, parranda alde, esan nahi dut, beste gauz asko dela parranda nagoetik. Ez dago zela sentsazioa zehose galtzen izan? Ez dut pentsatzen, ezer galtzen, aina zenik, iruditzen etzaitela zer falta, txikitatik borrokatu pelotari izateko, da guain pelotari izan da naiz hasiko. Pentsatzen, ostra, zenbat gau galtzen juten, aukera honen atea, ondo pasat, listo. Kuadriakoa botei egin eta zu frontoia. Egin da zu botei egin izbaizu? Ez, nik botei ez detin da, behin beste launek asegienen botei egin esan, ze egin beni, amezketa guai gehi, botei egin ze egin beni. Trago hartze bazen, taberna. Baina, afari potente antolatu dezu, ez da gizan jendean jotekoa? Bai, desente, guztira kaitzeien, 60 inguru, salbide. 60? Bai. Oi, ez da, afari adoi eskuntza da. Sagardot egin, da pentsatzen esan duenez jende pil bat junga. 150? Guztira ez da gizema junga, baina 150 gora bai. Festak, Bai, egi esan afarietako pentsatzen jendea taberna eta getxiko ala honeo, eta bai, egun polik bat izango. Eta afariako zen menu, kebapa eta pizza edo? Ensalada, esan due, geho, ez dakit zen, bat tortilla bakalauena eta gero kostilla, bai, ez da, okei jatzeko, nahi guztu. Eta mago osturteko pelotari baten menua ematen du, zu kebapa eta kebapa janatu zuen ez bai? Ez, bainez. McDonald's bat beste zapaldu izan du, baina kebapa ez. Zaten ziren aurreko anoinaz bengoetxeak, egungo pilotariak bere garaikoa baino txintxoagoa dira. Igual, bai, ez dakit nik bere lehengok ez ditut
ez ditut ezagutzen, ez dakit. Oain gaur pelotari desente zaindu eta bai, nik lehenkoa esate esango ez dakit. Oaingoa baita oain pelotari nahiko zuzenak eta bai, zaintzegin. Baina hau egiten zen, ez, kapritxoak eterosten zituztela eta beti lehen soldatarekin ez dakit edo kotxe handia. Bai, oain badaude olako teorik ez, teoriko ez dakit, kontratoa hobetu ez dakit eta pentsatu ez dakit, kotxeak arri ez dakit, ni azkenen ez dut hori pentsatzen, ez dakit. Kapritxorik izan alde, erosi aldezu kapritxorik debutatu zen honetik? Zehose bereziki? Bueno, kotxea nire, guain daukoten kotxea hori hartu nu, baina bestela kapritxoa hola, ez dakit, oporretan izan nintzen, jaunekin, Pablo Berazaluzek bere lehen soldatarekin urrezko kate bat erosi zuen. Bai, hida. Garai batean ez zegoen urrezko kateri gabeko pelotarik, Hida. Ez nire, ez da bide. Bak ez olako afiziorik edo berezirik, ala? Lehen edukin nun amonan katea. Amonan opare juziten kate bat. Ez, gaur egun ez dago zuen... Segundago final, hartola kontra finala, katea guzti nun da angeatu zen, da gero saiatu nintzen ikusten, baina etxean. Eta badauk ez afiziorik edo berezirik pelotaz gain, ez dakit, kapritxoa esan izan bezala, ez dakit... Ez dakit, azkenen... Pelotaz aparte gustatzen zait, plan polioa netzako launekin afaldu, lasai, pare bat trago hartu eta etxea, larun bat normal baten, neskakin beste dozein plan. Azkenen deskonoitatzeten ze horrekin guztuaten ez oso. Edo Samamesea jun. Samamesea jun, bai, Samamesen birutan izan ez berri, eta plazar bat eta eleante ane goteko ere. Nora atletizale bat amezketan, oso da... Ez da, azkenen, hoi, zera etortzen zitzaita, aletikeko mirespen hoi, eta txikitatik partio pilu bat ikusitut, eta nire ustez han, da realzale guztiri esataiendik, ez txulerikin, han egotean ambientea bizitzekoa dela, ni aletikeko naiz, realan kontrakoa ez, hoi garbi hauket, eta han irutu zait, kiston zeagin bizitzeala futbola. Baukazu ez dagoa, komunean, oinatzek eta zu, goia karri joan barko zaten. Junbarko, justa jongo naiz. Garai baten, pelotari gazteak aldagelan sartzen zirenean, ez zuten ezer esaten. Bazegoen estatus bat. Zu horitzen zera? Aldagelan zu dalako izaten zera edo ja hori hautsi da? No ez, kokila gozo nahizu. Errespetu handia sartzen zera. Nire ustez, hoi izan behau eta ni ala konsigiratzen naiz, ez dakit. Ni aurreneko aldiz beste ere zapatu nitunen, titin joan pelotari haundik eta aikondo nik uste lehun da kokilduta, ostra, esaten nuen behar. Dia, guain ezen ekin nahon, eta kiston poza ematezu, konfiantza egin jutezea, eta soltatzen jutezea ez, baina nik ne baino beterara nago dien pelotari guztiri mirespen handi diet. Bazter batean jarri poltsa eta esil. Hoi da, ala izate zuen agin harritu da egon da ikasten saiatu beti. Kolpetik ezagun bilakatu zera, ez da egiten nabaritu dezun, zure eguneroko bizitza. Bueno, ez dut ez nahi ospetsu, baina bai ezagun, pelotariak ezagun azarete. Bai, bueno, ez dut ez zitu esango, notatzezu. Hemen ingurun zabiltzenen, herritik kanpoatetakon, herri batean jutu zeanen, bat behi da daukezula, ez aututxe zaitue gehiago, baina, bueno, ez da, azkenen jende sanoa etortzen zaizunen da kaso normalek jaizunen, nik ikuste balin bat behai nekin itzetxeko poza mateiola, o pelota matxeula, nik jarri guztua itzetxe behakin denungo alazo egitea ez dago, baina beste aldeko zeaketan bai. Ez da egiten baten behin, atea igual, gauez, parranda. Eta bat etortzen zaizu eta hartzen zaizu, zea egin hemen, ez da gizorak kargu hartzen bezala, esatezu, hemen aukera eskubidea denak bateatzeko eta batzuk lan izatei olako. Ez dezu zer kontestatzen, azkenen paso egin behazu, baina hoi da. Azkenen, oso nahi dut molestatu txizu, baina bestela... Jendeak esaten duena, eta prentxeak esaten duena molestatzen dizu, direkortzazun eragita dizu. Ez, nahi, opinio dukitzet, alde batea, o bestea, ondo da, o ez aitzen duritzen horri atzuna, prentsa gidazten ez dut afekatzen da, nik uste, importante dela hori bai, azkenen ikusi behar da. Hemen denak gauz igualetik jate deura, zuen lan hain behar hau bezue, gurea, eta nire ustez importantena alde mobetona batea denak denen arten. Eta jendean komentario geho? Batek zer esan du edo? Ez, egi esan, da nire etxeno hortaz desente haitu izan dura izizketan. Nire arreba, ama eta adibidez fronto egin daudenen
ingurun jendea eta ni galtzen da kiston komentario entzunezkeo, behar ez du zer esaten, igual afektatu txegie. Ja, gehiago inguruen gatiz. Hoi da, ni egizan hortaz asimilatutan hau, eta ez dakit. Oitxu behar da, eta momentu honak izango ie, txarrak ebai eta denata jarri beharko den. Zein eskatu zenion? Azken autografo bat, debutatu horretik? Edo azken argazki bat egoitzen zera? Edo baukazu alako fetitxeren bat horretatzen horretxekin? Nahiz goatzen, hola azkeneko goatzen naizena da, ni txikien itzela 7 urtekino jolasten nun Tolosan final bat, pentsatu, ni jolasten nun Benjaminetan, da Julen Retegik afizionatutan, da bere atxe Julian egin, eta gerun argazki bat, pentsa, bai. Gordeta, oaxe... Bai, han dauket, etxen dauket, bai. Julian egin, Bai, Julian egin. Ara. Eta, bestuarioan, zeinek eman dizu errespetu gehien? Edo, no baitek, kokildu. Izatezu no baitek nabaitu, Ez dakit. Agian, ez? Ondo tratatzen, tratatu izan nuen hola, ez dakit, baina, Igearrizko ze hartu afizionatu nintzela. Tolosan txuletan festa Mikel Goñi jolastezun. Eta Mikel Goñi eta bestuari ondo da, eta gu isilik. Eta ni jogatu nun, dutxatu nintzen, eta beak eizen partidu jolasten. Eta partidu bugatu desartu zen bestuarioa, kiston buiek eta izan. Nik izan, malet hartu eta baniago, de repente silla bat hartu zuen botazun, eta silla ne burun emataz ez horren. Kendun silla eta ikiatuta denun, frontoietik. Orduzko zenez arekin tokatu eta kiston zera intziten. Impactoa o ez dakit kiston sustoa o bezala mantziten da. Kautxu bat ezu, sillaren bat bestuarien ez baita? Ez tegula bekin, ez tegula bekin. Ditinek era utxizun bat beste telebista horren zegoen, eta Oskar Lasak ere bai, eta Juanek ere bai, eta... Azkenen, bueno, detaile oik nik ezki gauzekin dagoa naiz, denak gile gauzek ezki, itxusik die, hori dudik ez dago, itxusik die, baina baitare itxusian ere ustez olako detaile batengatik, hortaz aparteko kontu bezatea, kritikaz pasatzea ere itxusi da. Joanekin desentein izan du jendek, obot berokoa da eta gauz bat, ez dakit, olako gauzekin izan dut junen, ikearrik esan ez, eta gero azkenen ze horri kontotu bat horrenak, ezki daula eta ze horri saiatu bat zu, ezkin bat zu, barkamen eskapinu batki, korregitzen. Azken txampaina, ja mundu guztiak zure ama piano irakasle dela, zu bat dakizu pianoa jotzen? Ez, solfeo ikasten nuen amakin, da baino hainbeste piano entzun nuen txikitatik aspertu nintzela azkeneago. Atxe eta ama eta arreba beti pianoa joten zeuden, da azkeneago utzi nuen pianoa eta pelotan bakara. Bueno, baina musikakin hasi ganez, musikakin bukatuko dugu. Ze zure MP3an hasiko banintze mobilean investigatzen, zer horretu dugu? Musika hemen ez daudet asko mobil berri da, baina ni egi esan, musika era guztitakoa, guanda 10 urteko igual, amaik Bruce Springsteen gustatzen zitzaion, hoi entzun da, desente gustatu izan zait, Coldplay gustatu izan zait, The Cars bai, Manare gustatu izan zait, bai, Mobile bai, musika asko gustatzen zenei. Horretxean musika entzun da? Bai, horretik musika asko entzun dut, eta gustatzen zait guain ateatzen kanta bat ego zein, o guandala urte pilu bateko kanta bat asko gustatzen zait. Azkeneko kontzertua juntzena? Kontzertu, ne bizin behin juna izola kontzertu batea, festatan da igual dago, Gasteizko bestak da kontzertu, hola ez, baina bestela kontzertu batea jun, txikien itzela kentzazpia junetzen, bestela, baina bauket Bruce Springsteen ikusteko zea hori dugu, ez da txun